Egunon guzti hori eta ongi etorri. Aurrenik irakurriko ditut gaurko mezaren intentzioak. Jose Urrestarazu eta Ramon Zaldua apaizak. Belen Hernández, Maria Azpitarte, Miguel Larreñaga, Germán Garate, Roberto Aguirre Gómez Korta eta emazte Conchita Garmendia, Manuel Michelena, Maria Pilar Uranga, Maria Jesus Perea, Garmendia Perea zendian hildakoak, Olabazeta Basarriko zendian hildakoak, Itziar eta Izpa Rosario Alberdi, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Jose Iturbe, Etxaniz Urkiri zendian hildakoak, Maria Ángeles Larreñaga, Antonio Egibar eta Seme Ignacio, Ana Mari Zubizarreta, Carmen Egaña eta bere seme Javier Zoraluze, Zubizarreta eraso zendian hildakoak, Juan Esnaula eta emazte Manuela Iriarte, Brigida Aldalur, Odriozola Aldalur zendian hildakoak, Jesus Azkoitia eta emazte Maria Pilar Zubizarreta, Jose Zudupe eta emazte Saturnina Unanue, Begoña Aranbarri, Garbine Otegi, Ione López de Zubiria, Lázaro Berizain eta bere emazte Xole Aramendi, Milagros Abaunz, Jose Mari Lizarralde, emazte Josepa Arana eta beren seme Bitor, Luis eta Jesus Mari, Iraola Mendino eta zendian hildakoak, Ángel Andreu eta emazte Beatriz Larreñaga, Ignacio Epelde, Olaizola Larreñaga zendian hildakoak, Simon Aranbarri apaiza, Larreñaga Epelde zendian hildakoak, Aramendi Etxani zendian hildakoak, Larreñaga Egino zendian hildakoak, Candido Azpitarte eta bere emazte Rosario Lizarralde, Ramon Altuna eta bere emazte Pakita Izazmendi, Alberdi Arostegi zendian hildakoak, Jose Manuel Iturbe, Aramendi Eizpuru zendian hildakoak, Rita eta Maria Ángeles Zubizarreta, eta nola ez, bakoitza ditun hildako maite guztiak danak kontuan izango ditugu. Ongi etorri zenideok, pozez eta eskerronez santu guztien oroipena elkarrekin ospatzera. Jesusengan sinisten dugun guztiok, haren familia handia osatzen dugu. Familian honetako asko eta asko lur honetako ibilaldia amaitu ondoren, aitaren etxean zoriontzu bizi dira, eta horrek pozez eta itxaropenez betetzen gaitu. Pozez gure zenide asko betiko zorion betian bizi direlako, eta itxaropenez haien bezala Jesusi jarraituz guk ere bide hori bera egin dezakegulako eta santuen betiko zorionera iritsi. Beraz, zeruko eta hemengo zenide guztiekin batera ospa dezagun pozik eukaristiau, zutik abestuaz zerua zaritzat. Zerua zaritzat, pozez bete Kristoa, hemengo negarretza, dauka jangoikoa. Zerua, zerua, zerua zaritza, zerua, zerua,
Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesucristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Egunon eta ongi etorri. Esta pozgarria izan da beti santu guztien eguna. Izan da eta Kristau elkartearentzat egun pozgarri bada. Esker honez ere oroitzen ditugu gure santu guztiak gure aurretik izan direnak. Ez da eta guk ezagutu ditugunak, dudarik gabe. Batek eta bestek esako genduke, nik olako ezagutu nun, beste olako ezagutu nun, gure etxen bertan. Bueno, hoiekin bat, guztiekin bat egiten gara gaurko egun pozgarri hontan, ez da? Eta, bueno, hasiera emango diogu Eukaristiari gaur aintza zeruetan abestuaz. Aintza zeruetan jainkoari Bakea lurrean gizonari. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jainko jauna zeruko errege, algoiko aita Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jesucristo jainko jauna, aitaren seme, zuk entzen dezu munduko pekatua, errukin jauna. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zu bakarrik santua, Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitun. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zutik, mesedez. egin dezagun otoitz. Hainko aita on eta betierekoa, santu guztien merezimenduak
egun berean ospatzea ematen diguzu. Horren beste laguntzaile degunezkero, emaiguzu oparo, eskatzen dizugun maitasuna. Zure seme, Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsis liburutik. Nik, Joanek, beste aingeru bat ikusi nuen sortaldetik igotzen. Jaungoiko biziaren zilua zeukan, eta oihu handiz hotzegin zien, itsasoa eta lurra zigortzeko zeuden 4 aingeruei, esanez. Ez zigortu, lurrik, ez itsasorik, ez zuaitzik, harik eta gure jangoikoaren zerbitzariei ezaugarria bekokian ezarri arte. Eta entzun nuen ezaugarri dunen zenbakia, 154.000, Israelgo leinu guztietatik. Horren ondoren, talde handi bat ikusi nuen, inork zenbatu ezin alakoa, enda eta leinu, herri eta hizkuntza guztietakoa, aulkiaren eta bildotxaren aurrean zutik, zuriz jantziak eta palmadarrak eskuetan, eta oihu handiz hotzeginez honela zioten. Salbamena aulkian eserita dagoen gure jaungoikoarena da eta bildotxarena. Aulkiaren, zaharren eta 4 bizidunen inguruan zeuden aingeru guztiak auzpez erori ziren aulkiaren aurrean, eta jaungoikoa gurtu zuten esanez. Amen. Bedeinkapena aintza eta jakinduria, eskerrona eta ospea, ahalmena eta indarra gure jaungoikoarenak dira, gizaldi eta gizaldietan, amen. Eta zaharretako batek honela esan zidan. Nor dira eta nondik datoz zurik jantzirin dauden hoiek? Nik erantzun nion, ene jauna, zuk jakingo duzu. Arek orduan, hauek nekaldi handitik datozenak dira. Bildotxaren odoletan garbitu dituzte eta zuritu beren jantziak. Jaunak esana. Kanta jaunari jai honetan, santos diren horretan. Jaunarena da lurra, eta lurra betetzen dutena. Lurbila eta bertan bizi direnak, barke bat dizkio itsasoak oinarri, eta ibaiak sendogarri. Kanta jaunari jai honetan, santos diren horretan. San Juan apostoloaren epistolatik. Zenide maiteok, begira zenbaterainoko maitasuna agertu digun aitak. Jangoikoaren seme izena daramagu, baita izan ere. Ona zergaitik munduak ez gaituen ezagutzen, jainkoa ere ezagutu ez zuelako. Zenide maiteok, orain jangoikoaren seme alaba gara, gero izango gerana.
oraindik ez da ageri. Badakigu, jauna agertzen denean, haren antzeko izango gerala, den bezalakoa ikusiko baitugu. Harengan itxaropen hau duen guztia garbitu egingo da, ura garbia den bezala. Jaunak esana. Zutik prestatzen gara, Evangelio Santua entzuteko. Aleluia, abestuaz. Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, jende taldea ikusirik mendira igo zen Jesus. Eta eseri zenean, bere ikasleak inguratu zitzaizkion, eta berak honela erakusten zien. Zorionekoak gogoz behartsu direnak, beren aduteta zeruetako erreinua. Zorionekoak otzanak berak izango dirata lurraren jabe. Zorionekoak zuzentasunaren goze eta egarri direnak aseak izango bai dira. Zorionekoak errukitsuak, hauek iritsiko dute eta errukia. Zorionekoak bihotzez garbi direnak, hauek ikusiko dute eta jangoikoa. Zorionekoak pakegileak, jangoikoaren seme eta alaba esango bai zaie. Zorionekoak zuzenagatik erasotuak, hauena data zeruetako erreinua. Zorionekoak zuek nigatik biraoka eta erasoka erabiltzen zaituztenean, eta gezurretan asmaalak zuentzat esaten dituztenean. Poztu zaitezte eta alaitu. Haundia izango bada zuen saria zeruetan. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Jauna. Haundia izango da zuen saria zeruetan. Santu guztien eguna. Festa honek, hangoikoaren misterioa eta gizakiaren misterioa bera ikutzen du. Ez dira bakarrik ritoak, ikutzen du misterio bat, gurea, gizakiarena eta jangoikoarena. Santu guztiak. Apokalipsi liburuan, aurreneko irakurgaia apokalipsi libururik hartua zegoen, hau da, guk ikusi ezin deguna. Ikuskari baten bidez, San Juan apostoluak deskribatzen gaitu, zer da hori?
Guk ez dugu ikusten, berak ere ez. Baro, sinismenez esaten digu zer dan gure geroa. Tan esan du, hause, ez da, talde haundi bat ikusten zuela, talde haundi bat. Inork zenbatu ezinalakoa. Enda eta leinu, herri eta hizkuntza guztietakoa. Zutik, zuriz jantziak. Pentsatu, San Juan apostoluak hori idazten dunean Apokalipsi liburuan, hitzak aukeratuak daudela, ez da idazten edo zer gauza, ez, hitz bakoitzak du bere esanahia. Galdetzen du, nor dira? Eta nundik datoz, zuriz jantzirik dauden hauek? Eta esaten digu, zutik daudela, zutik. Esan nahi du, bizi dira, zutik. Hau da, evangelioetan askotan azaltzen da, Jesusek nola eskutik helduta, zutik hartzen zituen persona gaxoak, hildakoak, zutik. Bera ere, beraren gatik ere esaten da, zutitu intzala hilobitik. Zutitu. Berpiztu esaten dugu, zutitu. Da hemen ere esaten dugu, zutik daudela bizirik. Eta zuriz jantzita. Eta jantzi zuriak gure bataioaren oroitzapena da. Beti aur bat bataiatzen degunean, eta gure kasuena esan zuten, beti esaten ditugu hitz hauek. Jantzi zuri honek adierazi dezala zein haundi zeran. Jangoikoaren seme edo alaba. Zuriz jantzita daude, esan nahi du, bataiatuak dira. Eta gure aurretik bizi izan ziren. Eta gure aurretik fedea eta kristau bizitza eraman zuten soinean. Zete jantzi zuria ezin da inun erosi. Bene entzun dugun irakurgaian, San Juanek esaten du, bildotzaren odoletan garbitu dituzte bere jantziak. Kristau bizitza da, fedea da, ez da? Fedea da. Hori soinean eramateak, Kristo jantzi dezu soinean, ez da hori da. Eta horregatik entzun dugun irakurgaian, orain, han zeruan ikusten ditu noiek, orain esan dezakete, oihu handiz, salbamena, aulkian eserita dagoen gure jangoikoarena da, eta bildotzarena, hau da, egia ezagutu dute. Horregatik oihu handiz, salbamena jainkoarena da. Esaten dute. Izan ere, santu dira. Hau da, jangoikoagan bizi dira. Ez toki batean. Batzutan broman esaten da. Eta nun sartzen dira ba, hildako guztiak, gizaldiz gizaldi. Nun da toki hori, ez da. Jangoikoagan bizi dira, ez toki batean. Egoera berri batean baizik, jainkoaren misterioan. Eta hoiei, Jesusek esango die, zorionekoak. Hoiei da guri, zorionekoak. Zeintzu dira? Galdetzen du apostolua, nekaldi handitik datozenak dira. Bizitzako zailtasunetatik, sufrimentuetatik datozenak dira. Nekaldi handiak, esan nahi du Jesusek, zorionekoak esaten dunean, nekaldi handiak badu erantzun bat, badu irtenbide zoriontsu bat. Zorionekoak, beste gauzen artean esango du, bihotzez garbi direnak, hauek ikusiko dute eta jangoikoa. Hori da. Gure nekaldi handi horrek, eta gure bizitza askotan, ez da, hainbat entzatzen nekaldi lan. Badu erantzun bat, jangoikoaren maitasunean
aurkitzen du erantzun hori. Gure mundu aldrebes hontan, gure mundua, behar bada beti izan da nahiko aldrebesa, nekaldia beti izango zen. Baina orain eske, telebistaz dena ikusten bai dugu, ez da? Behar bada horregatik impresio hori daukagu, ez da? Egiago. Gure mundu aldrebes hontan, ez da gutxi, nik esango nuke, asko da baizik, jakitea gure aurrekoak ez direla galdu. Gize historia ez da amildegi bat, ez da? Handanak galtzen diren amildegi bat, ez da hori. Gure aurrekoak ez direla galdu. Eta asko da, jakitea gu guztiok, Jangoikoaren seme da alaba gerala, eta esan zaigun bezala badakigu jauna agertzen denean, haren antzeko izango gerala, gu ere bai. Horixe da. Eta batez ere esango nuke gaur, gure histori neketsu hontan, askotan, ez da? Gure giza historiak sortzen dituen biktima guztiak, ze zerrenda egingo genduken, ez da? Biktima guztiak Jangoikoaren maitasunak berreskuratuko dituela. Hau da ba, negar egin, sufritu, behartzu izan, edo mundu hobeago baten alde lan eginez, erantzuna, geroa, baikorra izango da. Baikorra, Jangoikoak berreskuratuko du, gure iritziz batzutan dana galbidea dana, ez da. Guretzat ere bai. Zoriontasun bide hori, santutasun bide hori, paltasunez, gure eguneroko bizitzan. Ez da, arrokerik gabe. Arrokeria baldin badago, ja ez dago santutasunik. Apaltasunez, gure eguneroko bizitzan, ez da? Saiatuz, Kristau bizitza aurrera eramaten, Kristorekin bat eginez, guk ere, bide hortan goaz, zorionez, zorionekoak. Zutik jarririk egin dezagun geure fede aitormena. Jarri ditzagun gure eskariak Jangoikoaren eskuetan. Oraindik bidez guazen Kristo guztion alde. Har ditzagula gogoz, gure aurretik Jesusen jarraitzaile zintzo izan eta orain aitaren ondoan
Jesus piztuarekin bete-betean bizi diren santuen ikasbide eta erakutsi onak. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eska dezagun mundu aldi honetan, era batera, naiz bestera, sufritzen ari direnen alde. Era berezian, gaxori daudenen alde, zaitasunaren erdian ere, jar dezatela beren konfiantza osoa, neurri gabe maite gaituen aita jainkoaren eskuetan. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Familian, naiz herrian hil zaizkigun guztien alde. Eman dezaizkiela jainkoak Kristo piztuaren argitan, egiazko atzedena eta betirako zoriona. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gaur hemen egun hau ospatzen ari garenon alde, jarrai diezaigula leial espirituaren eraginari. Mai honetan bildu gaituen bezala, betiko maian ere bil gaitzan. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Hala eskatzen dizugu, jainko aita, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Gaitza zauri
Atsegin bekizkizu jauna, santu guztien omenez, dakarzkizugun oparigaiak. Ta egizu, zugan ileskorra itortzen ditugunak, gure salbamena zarduratuak senti ditzagula. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin Gora bihotzak Jauna gatazkago eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nu nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu. Pozez beterik ospatzen dugu gaur zure hiri santua. Geure ama dugun zeruko Jerusalen, handitugu orain bildurik geure senide zoriontsuak, beti eta beti zu goratzen. Aragoaz gu ere gogotsu, fedearen bidetik erromez, pozik ikusten ditugula zeruko argi ederrean, Elizaren seme alabak. Hoiek ditugu aldi berean, laguntza eta eredu geure hautasunean. Horregatik santu hauekin eta ingeru guztiekin batean, bihotz batez, gorapen hau kantatzen dizugu. Santu, santu, santua, dire guztien jainko jauna. Osana zeruko jenetan, beikatoa jaunaren izenean datorrena. Osana zeruko Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Falondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko xuriko dena. Egizue hau neure oroigarri.
Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzea, zure eriotza dugu aitortzen, zuk jauna etorri Horregatik aita guztiz santua, zure seme Jesu Kristo gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu. Nekaldiaren eta gurutzeko eriotzaren bidez, bizi berrira pizturik zeure eskuinaldean jarri dezula gogoratzen dugu. Eta hori zure maitasunaren ekintza dela aitortzen ura etorri arte. Eta hogi bizi emailea eta eskerronezko kaliza eskaintzen dizkitzugu. Begira, aita ona begionez, zeure Elizaren eskaintza honi. Bere burua guretzat eman duen Kristoren eskaintza da. Egizu Kristoren gorputz odoletan bat egiten dugunok, zure maitasun espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan gaitezela oran eta beti erean. Eramazu jauna zeure Eliza, fedearen eta maitasunaren betera. Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta zeurea dezun herri osoarekin batean. Zabalitzazu gure begiak, seniden beharrak ikus ditzagun. Emaiguzu zeure goi argia, hitz eta ekintza egokiak asmaditzagun, nekaturik eta lanpeturik daudenak arintzeko. Egizu, Kristoren antzera, taren agindua betez denen zerbitzari izan gaitezela. Ta izan gogoan aita ona, gu gaur oroitzen ditugun gure hildakoak, denak bihotz barruan ditugunak, baino gaur hitzez hitz, personaz persona aipatu ditugunak, gure senideak, zuk bakarrik dakizu haien fedearen berri. Egizu goza dezatela zure aurpegiaren argia, eta eraman itzazu piztueran bizi betera. Lur honetako gure ibilaldia bukatzean argaitzazu gu ere zeure etxean betiko. Han zurekin biziko gera beti, eta Jainkoaren Ama Maria Birjina doatsuarekin, apostolu eta martirietin eta santu guztiekin bat eginik, zu goretxiko zaitugu eta hundietxiko, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan beti zure izena, etorreri zure reinoa, egin beti zure naia, zeruan bezala lurrean.
atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, eta emaiguzu pakea gure egunotan. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala eman munduari pakea, eta Elizari batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman diezaiogun pakea elkarri. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duana, zorion zuak honen maira deituak. Jauna, ni ez nahi zio, zure etxean sartzeko, baina ez hitz bat eta sendatu.
egin dezagun otoitz. Jauna, santu guztien jaiegun honetan, zu aitortzen zaitugu maitagarri, zu bakarrik santu. Eta zure grazia eskatzen dizugu, zeure maitasun beteaz, santutasun osora eraman gaitzazun. Eta lurrean erromes goazenon mai santu honetatik, zeruan prestatua dezun mai santura igaro gaitezen. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, amen. Bihar igandea da, eta gainea animan eguna, gaur bezala 11etan meza nagusia, 10etan bestea. Eta meza nagusian, ohitura dugun bezala, koruak abestuko du romped las cadenas, kantuak. Bihar beraz 11etako meza amaieran, meza nagusia amaieran. Gaur arratsaldean 8etan konzierto bat emango du Jose Luis Francesena gure organistak. 25 urte egiten ditu gure parrokiko organista bezala. Eta, hori ospatzeko edo, eskaintzen digu berak eta abeslari batek konzertua gaur 8etan. Eta bestetik esan nahi dizuet, baina azaroan ospatzen da Elizbarrutiaren eguna, eta Elizbarrutiak ateratzen du, aurten atera du, folieto txiki hau biateetan, maietan edo daude, eta oso simplea dira, baina hor azaltzen da Elizbarrutia zer dagoen Elizbarrutian, hitz gutxitan, eta baita ere sarrerak eta gastuak Elizbarrutiarenak zeintzu dira. Ben daukazute, dena. Eskotan aipatzen da, ez da, Elizaren dirua. Elizaren dirua, ez da ginun dagoen pilatuta, ez da, Elizaren dirua. Gure Elizbarrutierena hau da, hemen dagoen hau. Ikusi nahi duenak hartu eta eraman etxera, lasai. Eta apaizaren behengapen nagusia hartu aurretik, eman dezezkion eskerra jainkoari, abestuaz, eskerrak eman jaunonari. Eskerrak eman jaunonari, hainu handia bere betiko errukia. Jainko eskubada inbertzu, jaungoikoaren beso azkarrak nabaltxatu. Ez naizilko ez bizi baizik, jaunak eginak nahi nituzke birradietazik. Eskerrak eman jaunonari, Hainu handia bere betiko errukia. jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela jangoikoa guztidunak, aitak eta semea eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak